Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloa Euskal Herria irratian Eusko ikaskuntzarekin batera. Arte plastikoak, margolaritza, Mentxugal. Solaskide Juan Carlos Pikabea. Mentxugal Irunen jaio zen 1918an da hasierako prestakuntza Gaspar Montes Iturriozen eskutik jaso zuen. Oso gazte zela, 14 urterekin Gipuzkoako artista berrien lehiaketa irabazi zuen da Parisera oso gazte joan zen, 15 urte hortxe zituela. Parisen kubismoa, Matisse, fobismoa ezagutu zituen, ondoren Aurelio Artetarekin jarraitu zuen ikasten, beranduago Madrilen San Fernando Arte Edorretako eskolan. 1959an Espainiako pinturaren sari nazionala lortu zuen da lehendabiziko emakume izan zen. Gerora bestelako irakasleak izan zituen, Benjamin Palencia, beste, Mentxugalen lanetan Bidasoako eta Mantxako paisaiak nabarmentzen dira, erretratuak, bodegaiak eta beste. Eusko ikaskuntzak 2006an eman zion Manuel Lekuona saria. Haren obra osoak opera omniak duen interes eta balioagatik. Euskal kulturaren persona ospetsuenetakotzat aitortua dago beraz Mentxugal. Mentxugalen erakusketa eder eta zabala dago Iruñean aste hauetan, eta gertakari garrantzitsua bihurtu da, bisitari ugari dituen erakusketa da. Geure solaskidea Juan Carlos Pikabea dugu, margolari lesakarra. Joan den astean, Mentxugalen lanei buruzko hitzaldiak izan ziren, edortak kortadik emana bat, bestea Jabertzu Gaurrek eta han entzule interesatu, beste askoren artean Pikabea, Bidasoako margolarien ganako arreta behar dela esanez. Geure elkarrizketa hau Mentxugalen erakusketatik abiatuko da, izan ere, haren lanaren erakusgarri den bilduma ederra da, Ziudadelako mistoen aretoan ageri dena. Bueno, hemen ikusten duzuna, gehien bat da bere bizian zehar margotu zuena eta landu zituen estilo desberdinak ere koka daiteke. Adibidez ikusko dituzue lan batzuk abstraktuak direna, bertzeak kubistak, eta gero berak bere bizian zehar sortu zuen bere nolabaiteko nortasuna. Pintatu zuen, lehen da bizi, eran dena da, bizi luzia izan zuena Mentxugalek, Andereak, eta pintatu nintzuen, nik uste azken ordurarte, behaz, obra handia du. Bai, izugarria handia, pensazu, fundazioan eskuan errantzuten 200 bat margo zituela, eta hori ere urtetako lana da, naiz eta kuadro asko ikusten diren lantzeko moduan oso azkarreginak direla. Bai. Eta, gero bizian zehar ibili da eskola desberdinetan, Parisan ibili zen, ibili da Madrilan, eta ikusten da nola xurgatzen joan den garaikidean antzekotasunak, eta, azkenin berezko linguaia sortu arte. Bai, 80 bat lan, eta horrek bide ematen du ezta, etapa eta evoluzio bilakaera nolako izan zen, kolorea, esaten da, eta kolorea laia bai, kolore iluna ere, ikusi dugu, zenbaitetan ez dakit hori zen momentutan izan ote zen? Bai, bira, han edortak hortadik erratzen zuenez, bere garaikideak ospea eta aintza eramizutenak abstraktuak izan du ziren. Eta nolabait baztertu omen zuten zeharo figuratiboa zena. Orduan hori bere bizian hori izan du mentzun gazi gozo sensazioni hori ez zutela ulertzen ez, publikoak naiz eta bere obrak erosi, gero instituzione aldetikan eta ez zuten hau aupatzen, eta orduan hori bilatzen ibili izanen zen, baina ikusten denez abstraktoa baztertuzun zeharo alde batera.
Eta gero figuratiboetik jo. Bai, figuratiboetik jozu. Bai. Bueno, eta horren barrenean denetarik, ez? Etxe barnekoak, kanpokoak, Olaxe, bai. giza irudiak eta paisajeak eta... Bai, normalki bodegoiak eta paisaiak lantzen zitun. Baina joaten denari aholko bat emango nioke geina gustatu zitzaidana da retratoak. Retratoak noiz benka egiten omen zituen, baina ikusten da hori oso barrentika daterik direla eta gehiago landuak direla. Eta lana horren emaitzak ere nabaitzen dire. Ze erretratu, bai, estilizatuak? Retratoan. Bai, retratuak, baina... Nortasuna eta lortzen dizkio, eta ikusten da pinturak ere enpaste gehiago duela, eta gehiago lantzen joan dela. Adibidez, paisaje askotan, honek bazun bere metodologia eta bertze margolari batean ikusten aldena, ez? Igual pintzelada bat arabeskoan formakin, ez? Idazkera bat izango baliz bezala. Orduan hori oso azkar egiten den sistema da. Baina retratoak ikusten bat dituzue hobekigo landuak dire eta reflexionatuak eta orduan berak ezpentzuen bere burua retratistaz ikusten, baina bueno, hor nabartzen da oso lan sakona. Beraz, retratuetan interesatzuk. Bueno, oleoa dira gehienak, baina ura akuarela batzuk ere bat ditu. Bai, akuarelak, bueno, dena dela, Mikel, hemen obra aztertzekoan eta, bueno, fundazioen utzi izan dintzitun 300 lan, baina kontutan hartu behar da, emakumeonek asko margotu zanen zuela, eta askotan, pues, margo horik retratoak ez ezik, retratoak segurik aski margotu zanen zitun beretzako. Baina gaineko obrak, pues, salan bidez edo galerian bidez saldure intzanen dire asko. Orduan, denatara letzia eta jakitia noraino eta zein izan duziren bere lanik hobenak hori zaila izango da segurik eski. Baina hor direnak dira, pues, gutxi gora bera, garai bakotxan ze egiten zuen eta nola muitu zen erakuska aldi bat, bai. Gauza zea esateko alako estilokoa da, zer impresionista da mentxugal, bai, ala ez, edo hori esate ez. Ez, espresionista, impresionismoan atzetikan sortu ziren fobistak, beti margotzen zuten kolore violentoak pinturak tubotik ateitzen diren bezala, nasi gabe, eta gehien bat komplementarioak eta horikin jokatuz. Eta gero horiken atzeatik espresionismoa sortu zen Alemania aldean eta Europa pixkot ukitu zuen. Eta orduan, pentsatzen dut horiken ukitu gehiago daukala. Mentxugalen margoez zaren erakusketa zari gara. Mentxugal Bidasoako margolaria izan zen. Bidasoako margolariak, pintores del Bidasoa, ote dago hor eskola, edo zer da, talde bat, multzo bat, Juan Carlos Pikabea. Bai, bueno, berak erraten omen zuen eskolarik etzegoela, horretan ni ados nago, zertaz, inor, bueno, salbuespenak ere badire, Monte Saitak adibidez eskola bat izan du zuen eta hortikan asko ateri ziren. Naiz eta gero bakotxa bere aldetikan joan estilo aldetik. Baina nik pentsatzen dut denak batzen gatzuena da Bidasoa inguruko lilura horrek, ez? Hainen paisai aberatsak eta liluragarriak, ez? Bastandikan hasi, ez? Xorroxin irratia, xorroxin errekatikan hasi eta Ondarbiko txingudiko baiaino, hainen ederrak eta desberdinak. Orduan horrek inguruan sortu du interesa hori, ez? Eta, pues, pentsatzu, 19. mendeatik hasi eta oainik 20. mendean lantzen segitzen duguna. Esan eduzu, hor belanaldi eta garai diferentetan eta hor Bidasoako, hau, esaten dut, bueno, joan den astean, izan ziren itzaldietan, bat edortak hortadik emana, bestea Zubiaur jaunak, eta Zubiaur hau zen, ez, nik uste publikazio bat ere egintzuena Bidasoako pintoreak izenarekin, baina ja aspaldizko da, ez da berriz ere, edo ez da asko aitzen behintzat, Bidasoako pintorena, edo bai? Bai, honek egintzun 80ko hamarkadan. Eta orduan, ondotik inorrek ez duen ez egin, normalki honengana jotzen dire jende guziak, baina komentatu nion, berritzeko garaiare bada, ez? 30 urtez ere egin den lana pixkot segitu eta ikusi eta aztertu emaitza asko izan duzan dire 30 urtetaz.
Baina, bueno, interesare non dagoen handik joaten da, gero ze ikertzera joaten diren. Orduan, hori edorta gortarik erraten zuenez, pues, bai, hori garai horretan indarrik handiena izan duzu zen abstrakzioak, baina bakizu gure herritara aletzen delikan bultzada horik normalin denatik pasatu ondoren izaten dira. Eta orduan, bueno, oraindiken ere instituzionaldetikan eta hori moda horik jaunta jabe segitzen dute. Naiz eta beti figuratiboa egin den, Eta izan dut, keja moduko bat dela, eta esatezu arreta gehiago iten zaiola, abstrakzio eta alakoari, figuratibo paisajistiko egin baino? Bueno, kritika bai, baina, claro, desberdin duar da, nori egiten dion kaso. Adibidez, jende orokorki, jende publiko, edozin iritako edozin herritako jendea, askoz ere gehiago joaten da edozin erakusketa figuratibora, baina, bueno, 10 bat gehiago, bertze artek mota horietan instituzionaldetik. Horik dirua nori banatzen dioten eta nori laguntzen dioten, hori dena joaki da jendagi horik ere. Bueno, Ana Mari Marin beste ere, eta ustut, bueno, zurekin batera, eta beste zenbait margolari ere izan ziren, joan den asteko hitzaldiak aditzen, mentxu galen zesan behar dugu, amatasuna edo aitzindaritza edo horren atzeti zoaztelako edo zegatik horre elkartzia? Ez, bueno, izan du ginen, Ana Mari izan duzen eta gero Tomas Sobrino. Baina zehardo ezberdinak era hirurek. Agian harremana handia izan duzun mentxu galekin Ana Marik eta horren lanatan zeo zer ikus daiteke antzekotasun handia, ez? Baina gainekotan ez, naiz eta bidasoa izan gure lanan oinarriak gehien bat, denak oso desberdinak era. Bakotxak modu autodidaktan landu dugu, orduan bateenak eta bertzenak naiz paisajeak izan ez dute zer ikusirik. Eta, bueno, adibidez, mentxugalen lana ere, bueno, Ana Mari erraten diote antza handia dula, baina pentsatzen dut Ana Marik askoz ere gehiago mamitu eta landu dula, zertaz hemen bizitu da eta hori izan du da bere lan nagusia, ez? Bere ingurua. Eta bertzia noiz behinka etorriko zen eta margotoko zuen, baina, bueno, bertze gauzak asko margotu zituen. Eta bereziki Kastila inguruari. Hori da, mentxu galen kasu horretan, ez bakarrik bidasoa, ez bakarrik barneak, paisajen bila ere joan zelako, gaztelako zabalgunetara. Bueno, baina bidasoako gai hauetara eta itzuliz, bueno, izen batzuk lehenago aipatuzu, Montes aita, ezta? Bai. Hor, sobrinoren kasoz, baina sobrinok nik entenditzen duenez, horrek bai, abstrakziotik eta gehiago jotzen du, ez? Bai, abstrakzioa edo, bueno, desberdintzen da bertzetik antzeo zer, baina, bueno, bere erakusketa barruan ere zaten dire, hola, postimpresionismo, Cezanen antzeko linea horretako margo askore, bai. Zure kasuan, Juan Carlos, eta oin hilabete batzuk, eta hau ere, ioal behar hainbateko arretaz genioen egin, baina izan zen, zure erakusketa bat, Iruñeko ziudadelan bertan. Bai, Iruñan armaretoan izan du nuen, hilabete bat terdi dola irauntzuen erakusketa bat. Eta, bueno, jendea asko, herri batera, karpena egitea oso zaila da, baina hiri batean egiten duzulik 2.500 bat persona pasatu ziren hilabete bat erdiz, bai. Eta irutu zaizu hortaz sortu duela interesa, gehiago ere akaso sortu zezaken behar bada? Ez, oso pozik nago, zertaz hainbertze jende eta oso ikusten zunun oso gustura teitzen zela jendea, eta gehienak ez zuten ikusiaren ere lan orduan. Alde horretik gustatu zitzaio. Eta aizera noski obra berri egiten, prestatzen? Bai. Guain berriro izan dut martxoko hilabetean 15 egun Donostian. Hori kutxakoak eskaini ziaten
sala bat, eta bueno, hasieran ekaineko biharra zen, baina gero horret Nafarroinezko erakusketa daramatea, eta orduan lekuz etzabiltzala ongi, eta etzaidan axola martxoan egitea, eta orduan martxoan egin nuen, bai. Bueno, eta geho noski, Lesakako zure etxia zabalduko duzu berriz ere? Bai, horretako prestatzen ari naiz, urtero bezala. Bai, guain karreterak eta hola moldatzikin nabaitzen da, jendia arraixago etortzen dela Iruña aldetikan. Bai. Bueno, santzazu, noiz zabalduko duzun eta gero etxia nun daukazun, Lesakan, herrian sartu gabe? Bai, herrian sartu gabe, bueno, herriko sarreran rotonda bat badago, haren hurbilean, eta, bueno, normalin uztailako azkeneko astean zabaltzen dut, aguztuko hilabete osoa. Yeah. Bai. Eta hortxe, etxean izena santzazu? Bai, etxea, bai, Irisarri etxea, Lesakan. Hoi da, eta hor bisitak hartu, zure etxe eta zure estudio erakutsi, etxea berak ere, merezitu bisita noski? Bai, eta, bueno, gero azkeneko lanak ikusko dituzte, ari naiz, Pariseko proiektu bat lantzen ari naiz, eta orduan, pues, azkeneko kuadroak ari naiz hori Parisekoak margotzen. Pariserako edo Parisa hartuta gai? Ez, Pariserako. Bai, baita Paris gai hartutare, baina, bueno, eramanen dut Parisekoak eta baita Euskal Herriko gauz bereximat ere eramango dut, bai. Bueno, baina hortaz aurreatu duzu, Parisen behaz baduzu, erakusketa bat, noiz? Bai, bueno, oraindik erantzuna ematekoa diate, baina da feria antzeko bat eta abenduan, azaroan. Yeah. Bai. Eta, bueno, behaz zer seituko duzu zure bidetik, paisajiak inez? Figurak? Bai, paisajea eta gero inauteritako gaiak tola gero ukitzen ditut, baina, bueno, paisajea pensatzen dut segituko dutela zertaz. Azken finean, hori, emakume honek izan duzitun zalantzak alakoak izan duzien, pues nik agian bertze bide batetikan hartu baldimanun nire lanak, eta, bueno, azkenin, bueno, fidela izan behar duzu zure indarrari, eta barruan daramazunari. Yeah. Eta orduan, emaitzak apostua luzera izaten da, eta emaitzak ere lanak ematen dizkizu, ez? Unik, ala uste dut, ez? Juan Carlos Pikabea, izan dugu solaskide, haren lanak, udan, Lesakako bere etxean ikusi ahal izanen dira. Eta horrengoz, Iruñan ikusi litezkenak Ziudadelan, mistoen aretoan Mentxu Galen margoak. Hemen kultur arloan hitz egin dugu hortaz, Eusko Ikaskuntzarekin batera, Euskal Herria Irratian egiten dugun kultur zabalkunderako saioa da kultur arloa. Eusko Ikaskuntza, jakitez.